Aurretik esan dizuegun bezala, gonbidatua izanen genuela iragarri dizuegu, eta hemen daukagu, Katxi Poxelu, ongietorri, zer modu zinemaldian? Mi esker, oso gustora, oso gustora. Gustora, zurrunbilo honetan, gaurrian ekatua agian. Bai, pentsatzen dut ageri dela, nire aurpegian akitua naiz bai. Ez, aurpegia. Astearen bukaera da eta izan dugu pixka bat denetatik, edo zain ordutan, beraz pixka bat intentsua izan da urten. Zer moduz, lehenengo urtea ez da, ekoizle bezala hemen Donostiako zinemaldian? Bai, orain arte ikusle bezala egin izan dut, eta urten lehen urtea ekoizle bezala, eta ongi, ongi hasi gira, behikitan hasiak gira, eta jadanik bi film baginituen hemen programatuak, beraz, biziki ongi pasada. Hasiera ona egin duzu orduan. Bai, hori da, hasiera ona, eta ikastean itzordu guziak eta ikusi ditugu nola pasatzen ziren, eta ikasten pixka bat nola prestatu jengo urteetarako, eta aste interesgarria izan da. Gaztibeltza ekoiztetxea, esaiguzu, zeintzu zaudete bertan? Bost gira proiektuan, bada Josu Martinez, bai. Dokumentalgilea eta unibertsitateko ikusentzunezko saileko erakaslea. Simun eta Manes Fus, bi anaiak, antzerki mundutik aldu direnak eta zineman lehen pausoak egin zituztenak jaz. Einaut Kastainerekin egin zituzten, eta hori da laugarren kidea, eta ni bosgarrena. Zuk aipatu duzu, aurten lehenengo aldiz eta bi film ekarri dituzuela. Bai. Zer moduzko harrera izan dute? Oso ona, bai. Gainera bietarik bat, jainkoak ez dit barkatzen deitzen den dokumentala, Josu Martinezena. Hemen izan genuen. Euskal zinemaren galan zen, eta pentsatzen dut esplikatu dizuela, eta biziki ongi, hola hastea guretzat polita izan da. Aipatu duzu Euskal zinearen galan egon zela, jainkoak ez dit barkatzen, zu ere bertan izan zinen? Bai. Zer moduz? Ongi, polita zen, ikingarria zen ikustea nola pasatzen diren, nolako gaualdiak, eta azkenean proiekzio bat izan da, baina polita zen ikustea olako Victoria Eugenia bezalako gela polit bat, bete-betea eta zehajera ukanduan, biziki gaualdi polita izan da. Karri duzuen beste bat, gure oroitzapenak, baina hor, elkarlanean aritu zarete? Bai. Nola izan da, elkarlan hori? Bietan, elkarlanean aritu gira, koproduktore gisa aritu gira bietan, ez gira gu izan produktore nagusiak, guk parte hartu dugu elkartu gira proiektuan. Eta gure oroitzapenetan, beste lan mota bat izan da, bazirelako 12 zuzendari, hor parte hartu dutenak, eta hori eramandu adabaki ekoiztetxeak, eta ongi pasada, elkarlana egin dugu, lana banatu, eta haiek dute egin kudeak eta horoko baina guk izan dugu gure parte hartzea hor batez ere bi film laburrekin iparraldean egin direnak, eta hasiera polita hori izan justu enpresa sortzen ari ginelarik, gure ekoiztetxea sortzen ari ginelarik, eta hori hasi gira. Aipatu duzu bietan elkarlana, orduan agian hau izan daiteke bide berri bat? Bai. Lanean aritzeko? Bai. Bakarrik baino? Gure helburua da filmak egitean, uski. Iparraldean zinema garatzea, baina iparraldea zaratago egitea euskal zinema, euskal egikoa. Bai ekoiztetxe gisa, bai banatzaile gira ere, beraz banatzaile gisa ere, eta nahi dugu erabili orain arte oztopo gisa ikusten dugun muga hori, eta hala da egunerokoan. Nahi dugu erabili hori gure proiektuak garatzeko. Nahi dugu hegoaldekoekin lan eginez, hegoaldeko ekoiztetxe batek bilatzea hegoaldeko eta Espainiak estatuko finantzamendu eta diru laguntzak, eta guk beste aldean gauza bera egiteko asmoa dugu, eta hori da gure asmoa, elkarlan hori egitea eta erabiltzea bi aldetako indahak. Irtenbidea emateko era oso, hola? Bai. Eta indahak batuz proiektu ederragoak egitenako ditugu, beraz gu bide horretatik segituko dugu, eta ikusiko dugu hasiera da, baina kanpoko ekoizleekin ere, eta hemen jadanik zinemaldia bezalako itzorduak importanteak dira egiteko itzorduak, ezagutzeko beste ekoiztetxe batzu, gehi nazioarteko telebista, banatzaile, eta beraz, ez zatuzte bakarrik disfrutatzera, lanera zatuzte? Bai, hori da. Ondorengoa lotzeko intentzioekin? Hori da, ekoizleen lana hori da. Nik sortea dut pelikula batzu ikusi ahal izan ditut aste hasieran eta orain aste bukaerara buruz. Baina aste erdian badira industria deitzen duten sail hortako agenda guzia hor gertatzen da.
main inguruak, topaketak, hitzorduak batarekin bestearekin, eta... Garrantzitsuak oso ekoizleentzat. Bai, jendeak hor egiten dira ezagutzak, bai proiektuenak, bai beste ekoizleenak, eta hor hasten alda dena. Lehengo gunean, gure oroitzapenak filmean parte hartutako zinemagile guztiak ez bazeuden, ia gehienak bildu ziren. Bai, ia gehienak. Bertan egon zinen zure bai? Bai, hor nintzen, bai. Horren irudi batzuk baditugu, ikusen edituzu, Aurrera. Gure oroitzapenak film kolektiboa denez, 12 begirada ditu edo plazaratzen ditu, 12 begirada ezberdin, Joseba Arnaldien literatura oinarri hartuta. Eta hori niretzat nahiko aberasgarria izan daiteke, idazle baten literatura puntutzat hartuz, 12 begirada ezberdin edukitzea oso polita izan daitekela uste dut, eta esperientzia bezala pixkat agian zaila da, ze 12 labur dira eta sartuta atera egin behar duzu hor filma ikusterakoan, baina aldi berean aberasgarria. Gure oroitzapenak film kolektiboaren parte izan naiz, eta aukera paregabea izan da, zeni nerabe garaitik irakurri izan dute Joseba Arnaldien literatura, eta orduan aukera eukitzea bere literatura niretzako zinematografikoa dela eta baita ere anitza, eta hortik zerbait labur batean zerbait adieraztean nire ikuspegitik kristona aukera izan da. Lotsa da, baina egia jateko sari hon handia ezagutzen nuen famaz, baina ez nuen sekulan irakurri. Orduan nituen 2 egun albezain liburu irakurtzeko, 3 irakurri nituen, segidan. Eta izan zen deskubripen eder bat, hainitz maitatu nuen, eta heldu nintzen bilkurarat idei handana batzukin, eta erabaki ginuen bai lana elgar egitea. Ni sartu naiz Euskal Egirat badela guti, badela 3 urte, eta izan zen lehen proiektua Iparraldean zinema egiteko, Orduan ilusio hainitz banuen parte hartzea filma hontan, eta espero dut beste proiektu holakoak izanen direla, eta bai egizki uste dut ari dela bultzatzen Iparraldean zinema interesgarri bat gaur egun, eta bai beste proiektu batzu baldin badira, gustura segituko nuke. Oroitzapenak filma, esan dugu 12 zinemagile, eta hoien artean zuekin lanean ari den Josu Martinezek laburmetraia daukare, Ama. Bai. Zer moduz? Zer pelikula. Gaztibeltzarena ere dalako hori, bai? Gaztibeltzak parte hartu du. Horko filmaketak antolatzen, eta bai hori, eta bai Itziar Lemansek egin duena ere, bainera deitzen dena, eta hortan aritu gira antolaketaren egiten.
Eta amarekin kontent, Kimuak katalogoan hautatua izan baita urten, eta beraz ukanen dolako ibilbide bat hemendik kanpo ere, egiten dutenerako festivaletan eta izaiteko lana, eta behi hona zen. Horrek sorteko dizuen lanaz gain, beste proiektuetan eta bazabiltzatek, ati? Baduzue eskuartean beste ezer? Orain hasten gira, proiektu behiekin, hor hasi ginen koproduktore gisa bidean ziren proiektu hauetan, baina orain hasiko ditugu batzu zerotik. Idazketa fasean dira 2 proiektu, 3. Bai, hori da, Josu Martinezekin segitzeko, berak baditu 2 proiektu bidean direnak edo sugainan direnak, ejanen nuke, film labur bat. Horrek hori epe motzean hasiko girenak garatzen, eta gero film luze bat, hori luzeago izanen da, eta behar da gidoia landu eta proiektua aintzinatu. Ez dizut oraindik emaiten gaia ez girelako oraindik hasi komunikatzen, eta lantzen ari dela Euskal Herriarekin lotura duena eta Euskal Herriaren historiarekin. Eta beste proiektu bat da Simon Fuchs idazten ari den film luze bat izanen da. Eta berak idatziko du gidoia eta zuzenduko du Einaut Kastainerekin. Egin zuten bezala non filmarekin, nahi dute segitu proiektu hori eta bideo hori eta egin film bat elgarrekin. Eta hori ere Simon ari da lantzen, ari da orain gidoiaren idazten, ideia garatzen eta gidoiaren idazten. Iparraldean zinemak aurrera pausua handia izan dezakela iruditzen zaizu Gazti Beltzari esker? Ez nuke hartuko importantzia guztia eta inbeste kargarik hartuko, baina gure helburua da zinemaren garatzea, jadanik hasia zen iparraldean, baina segitza bide horretatik eta emaitea nahi dugu eman gero eta toki gehiago horretarako. Alde batetik erakundeak mobilizatu Euskal Zinemaren aldeko politika baten garatzeko. Sartu jadanik existitzen diren deialdietan eta eta hortik saiatu ukaiten diru laguntzak. Baina garatzen ere Euskal Zinemaren aldeko politika bat eta zinemaren zat orokorki ere lujaldean. Ez da oraindik ez da deus prestatu horretarako, beraz, hortan ari gira, pixka bat, nahi ginuke hori pixka bat bultzatu. Gero ekoizpen aldetik, pentsatzen dugu, badela egitekoa, ekoizle bat gira izan daitezke gehiago, baina nala, zen hastea, beste batzure jadanik hasiak dira, eta bide hori hastea eta erakustea posible dela. Eta gero banatzaile gisa ere, hasiak gira orain lan zen Iparraldeko zinemekin, elkarlan bat egin nahi dugu eta erakutsi badela posibilitateak gelak betetzeko, badakite jadanik, baina Euskal Zinemarekin eta nahi dugu ohitura bat sortu publikoaren gan, ikusteko euskarazko filmak, euskal filmak, euskal herrikoak izan daitezkenak, baina guk nahi dugu eman albezain bat importantzia euskarari. Baduela, publikoari nahi dugu erakutsi badirela eta sortu frekuentzia bat zinema geletan. Ez izaita bakarrik film bat edo 2 urtean, baina izaita erregularki filmak, beste herrialdetakoak izan daitezken bezala. Ohitura hori sortzeko, ez da? Bai, ohitura hori, eta zinema geletan ere sortu behar da ohitura hori. Beraz, hortan ari gira, eta gero iparraldekoa lantzeaz gain, guk nahi genuke joan ere Frantziara, eta hor ezagutarazi euskal zinema. Ez baita, bat ere ezaguna, ezagutzen dituzte beste herrialdeetako filmak. Baina ez euskal zinema. Euskal zinema bat ere, eta hor izanen da ere beste erronka bat. Erronka hori izan behar nizun, erronka potoloa da. Bai, baina hori da gure helburua. Ea lortzen dugun orduan helburu hori. Gero, azaroan, zinegin jaialdia hasiko da. Bai. Azparneko gela orain obretan dago, itxia. Baina, bueno, ez barkatu, bai, Azparnekoa, eta Urruñan eta Donapaleun eta ezanen da, zu bertan zaude, hor parte hartzen zinegin jaialdi horretan? Bai, ni Euskal Zinemaren mundura ikusle gisa jadanik ezagutzen nuen, gero bildu nintzen zineginetik, eta horretan segitzen dut, mementuan segitzen dut, ikusiko gazteak sartzen dira eta uzten da lekua eta baina segitzen dut antolaketa horretan. Orain arte Azparnen eginda, eguneko egunean, baina nejan duzun bezala zinema etxi berri da, obrak eginen dituzte, berrituko dute gela,
ekipamendua eta bar. Beraz, behar izan dugu behiz pentsatu aurten urte berezia izanen da, nola egin. Beraz, izanen da parte bat azpagnen, zinema gelatik kanpo, beraz ez dira beh baldintzak izanen, baina antolatzen dugu albezain ongi, ala ere izaiteko festa bat eta albezain ongi ikusteko film horiek. Eta gero, pentsatu dugu joaitea azpagnetik kanpo, publiko behi batzuen gana, ez dutena baita ezpada ezagutzen gure zinema eta gure festibala. Eta joanen gira Urjunara eta Dona Pauleura. Azparnek jarraitzen du hor. Azpagnen bai, izanen dira... Ez eta beste baldintza batzuetan esan, Hori da. Baina segituko dute ere beste ekitaldi batzuk, proiekzioetaz gain egiten ditugun ekitaldiak, eta segitzen dugu ala ere Azpagne hor da beti bihotzean. Jarraituko du, hori da. Ba, Katxi, mila esker, ordu gutxi geratzen zaizkio Donostiko zinemaldi honi, baina gozatu itzazu, alba da bintzat. Mila esker, berdin. Bai, hori eginen dugu, eskerrik asko etortzeagatik. Zuri. Eta zuei, utziko dizuegu, zinegin jaialdiko irudi batzuekin utziko zaituztegu, Kanaldudeko lagunek prestatu digute bideoa, eta hementxe duzue.